Mila esker dago. Eta ideak aztena dago. Txaleko bat, eta hori bai, hori zuek nahi da, protagonista zuek izango zanera, 10 kilometroa horretan, eta besterik ez dut ezer. Eta gazterik duzute, eta besterik gabe, 2 minutu barru, laizaketari hasiera dago dugu. Besterik gabe, zuek, eta protagonistak, eta zuentzako azkeneko abestia. Minuto. Haciendo 2, 1, 2,